Zuen irri eta algarengatik. Zuen seme-alabekin egiten ari zareten lanarengatik. Etxean bizitako une goxoengatik. Eta ez hain gozoengatik. Eman dizkiguzuen momentu guztiengatik. Zuen seme-alabei eskainitako arretarengatik. Gurekin konpartitu duzuen guztiarengatik. Gu ere, zuekin batera, bidea egiten ari garelako. Gurekin elkarlanean aritzeagatik. Guztiarengaitik eskerrik asko eta udaran ondo pasa. Eskerrik asko. Eskerrik asko guztioi. Aixo, hori nintzaren dauzu? Posten aiz nikaik. Irribarra ondio zuena da, mila esker benetan. Mina, esker. Gure ondoan egon Zaretelako. ondo pasa porra! Dairaikil txabola bat, ametxen jaiotegia izango da, ta zuen ongietorria izango zara. Batera indartsuago gara, arazorik baduzu, zatoz gurekin denok izango gara balorea. Batera indartsuago gara, arazorik baduzu, zatoz gurekin denok izango gara balorea. Batera indartsuago gara, arazorik baduzu, zatoz gurekin denok izango gara balorea. Bat, bi, hiru, lau. Batera indartsuago gara, arazorik baduzu, zatoz gurekin denok izango gara balorea. Bukaera da, bukaera aurre sentitzen da, arratsalde unitsua da. Ondo pasaporrak, agur guztioi.
txiki bateko sustraiak, erosotasunaren etxaiak, milaka kilometro amets berri baten bila. Bueno, ikasturte berezi xamar honetan, hemen gabiltza, zuei bi hitz esateko. Mila esker familiei egin zuen esfortzu guztiagatik eta baita ikasleei ere eta zuzendaritzakoei ere. Eta anatzean, zuek, gure bihotzean. Ikasiko zuzendaritzaren partetik, eskerrak eman nahi izan. Bai ikasle, bai irakasle, krisian goera honetan egindako lan guztiak. Ni bereziki laugarren dekatzeko ikasketa zantatzen. Lan handia egin zuen eta ilusio handia jarri zuen ikaskidaiarako duan. Eta krisian daukan alba ikaskidaiarako. Nola ez, familiei eskerrak eman, batzuk esenda batekin horrekoetako, oro eta Aio denoi musu bat. Kaixo, hemen gaude datorren ikasturterako jangela prestatzen. Ondo pasau dala eta musu handi bat. Haupa, kaixo, aurten behar bezala ezin izan dugu bukaera eman kurtsoari egoera berezi honekin. Orduan, prestatzen egea datorren urteako zerbaituna. Baina zuela egon, isitabilen artean ja menu supergoixo bat pentsatzen ari gira. Pizza, hamburguesa eta olako gauzak, barazkiak ere bai, ez? Astu hortaz, horiek osasungarria direla. Kaixo txapelduna. Bueno, espero dugu, uda hontan asko jolastea, disfrutatzea eta ondo pasatzea. Eta irailean ikusiko dugu elkar, ala, muxo handi bat, animo. Ondo ibili, laizter arte. Aio! Aio! Udara ederra pasa! Pasa! Aio! Gozatu pide! Kaixo familiak, ikasturte berezi honen amaierara iritsi gara, eta guztioi eskerrak eman nahi dizkizuegu zuen gandik izandako laguntzagatik. Famili, gurasoi, ikasle, irakasle, guztioi mila esker, espero dugu irailean hemen izatea denok. Aupa txapeldunak! Ikastola oso gutxi dago zuek gabe baina lasai, iraila azkar iritsiko data. Muxu! Muxu bat. Agur bat lagun maite, nola ez berriz ikusi arte. Lastan bat eta gero bi musu, zure zain hemen izango nauzu. Benetan goxo zainduko zaitut, nigan lekutxo bat izango duzu. Beso bat igoz jaitsi goikoa berantz jaitsiztekoa goian utziz. Goian bi besoak zabalduz bularrean gurutzatuz.
dizuet ikasturte honetan egindako lanagatik eta bide batez eskertu nahi dizuet aurten zuengandik jaso dugun babesa. Besterik gabe eta irailean elkar ikusiko dugulakoan, agur eta ondo izan.